uno de su tagar. Hey Billy. Welcome to the jungle! Watch out, we go! This is the family party. Let's try to offer it from his eyes. Who are the Japanese? Primiziako abestiak medianochean. Gara, gaur. Bueno, hau kontzertu pasaren urtean egin behar gaitu, baina, bueno, hemen gaude, hasieran, el delay del 2007. Ba, ez, zorionak infreño hori 10 urte dira eta horregaitxe gauz hemen, eta 11. bila! 11 ikusteakoa jaioa gara, ez? Zaten zuen. Hemos nacido para ver 11. El estrado batek. Hemos nacido para ver 11. Para levantar piedras. Come on. Gu gara. Puto amor, matemática. Orkestera etorri gara beta abesti berri batzuk eta nik ametioz abesti hau Checkpoint deitzen da. Checkpoint. Palestina libre. Tokate bestiz. Egunak argitu du atsedenik ez, bihurua
fucking bus. Buena nota, buena nota. Bikainaren bidia. Bikaintasunaren bidia. Bueno, askotan galdetu digute, zelan jarraitzen dugun horren beste lata emoten eta, bueno, 40 urte eta gero, edo baino lehen, guretzako, erantzun guztiak dira abestiak. azken furgoiko lagunok hemen aurrean badaude. Erantzun guztiak ziren abestiak,
Zeuenean limiteak, gogoratu drogak eta horregozoak, orain ez da inerreza. Bueno, horrengo abestia Lurrunetan, abestia de arriba. Amodiozko, sexua eta amodioa. Lurrunetan etxe un polvo, no? Lurrunetan etxe un polvo un día.
Aplikatu, kristalak eta bidea aurrera. Ero, chico, traumatizatu. Hace kilola, hace kilola, gorikeza. Hace kilola, gorikeza. Hace kilola, kilola esa.
borroka baten gabe ezin bizi, ezin. Dagoen txos, gora borroka. Hau da martxa, hau da. Eta horrein berriz ere datorki zuen abestia izan da. Berria. Estos son tirantes de esquí. Niko osaba bat eukile ban estramentua berabiltzen zeban, abestia esaten duena. Munduko txapelduna, Está sexy, ¿eh? Está muy sexy. Este fucking machine. Yeah. Puto amo al machine. Fucking machine.
hemen korronteakin. Ia danok, goiaz, nor doia. Aurrera joko deu! Gora, eskatuta! Aurrera joko deu! Zure garri baituztezu, baitaztizu esekua gu. Taxi. Aurrikarrek eskatu dau. Zike badakizu.
aplauso a Tony Dorrel. Vamos pateando a municipales. Esos son los PAM. Pateamos a los municipales. Soy el Berjón, soy un cabrón. Bueno, va bestiao, va ikusten. Info katuta, 2 minutos, gure asko. Daudenek, txako, ez daudenentzako, egongo direnentzako, egon zirenentzako, ba, letrak horrelako desajuste kronologikoa dakaz, baina... Freinu, gure etxea. Zebolak! Por ahí de machacar.
Musikari motxo bat! Ricard, atera beste 3, tío. Richard. Richard. Norrez da inoiz multiplikatu 0 gaitik. Bueno, gu ontxe danok 0 gaitik multiplikatuko garetelakoan. Hola, abesti berri bat. Bueno, negatibotasunean baikorretan zanean negatibo aurrera begira, baina bihurtuko da 0. Kimikoaren bidelagun betia Zaperean ustuari makina bako ligrazo Zameran ikosura egokila tortio Desertuan pasatu dut ameita baluazio Berbaren medicina jolazaren terapia 12 hace ezina público corte magia Une horako mina, autoreferencia Aldate kontrolezia, humor intermitencia Emozioen desordena, ikutzen du expedientean Espazioan kokatua, denboran ezain bestean Balino momentos atzeak sortzen dizkirra Batera bat basua ahortxata bilgitarra Ugari dut espero Ati Torcero Ati Ugari dut espero Ati Nirean zikarroa bihurtu zenoiko Eta biziko pasa emakume bionikoa Lehenengo arrazaldea ikastolako patio Beldura izan agatik aurrera nikoa Zerotik batera putzua infinito Salto egin ezean, egin bezara ito Erabaki txipian, izazaren zenara Ez naiz abiadura, aceleratu zare baina Ugari dut espero Atik Bihurtuko da 0 Baina naiz Bezala zabali Hanka burtetan Gura naiz Bezala zabali Hanka burtetan Balekusan Egunen Guztiura jauan Zerberista ziniotan Lutzaketa zaua Defendatuko dut Eta etxeko zeltura Azpian dago giza Zeure bihotzekua Kaotiko samara Mario naturala Zure bero beharrez Hemen botadurana Eza Gari